Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 7:20 diren honetan, gaur hasiko den binakako B serie txapelketako hirugarren jardunaldiaren analisiak eta pronostikoa egingo ditugu. Partidekin sartu aurretik, gogoratu ezagun sailkapena une honetan nola dagoen. Senar eta Eskiroz dira sailkapenean buru bitik bi irabazita, bitik bi irabazi dituzte Dariok eta Gabirondok ere, bana irabazi dute Zabalak eta Eskuzak, Zubizarretak eta Morga Etxebarriak, Eigurenek eta Bikuñak eta Larrazabalek eta Salaberrik, eta punturik gabe dira Salaberria eta Gaskue eta Agirre eta Ugarte Mendia. Jardunaldiari munitioarren emango zaio hasiera, Zabala eta Eskuza Salaberria eta Gaskueren aurka izango dira, biek ala biek oso bestelako partidak izan zituzten aurrekoan, batetik Zabalak eta Eskuzak erakustaldia eman zuten Donostiako Atano hirugarrenean, Salaberriak eta Gaskuek berriz alde handiarekin galtzen joan ostean gero naiz eta buelta eman zioten azkenerako galdu egin zuten Dario eta Gabirondoren aurka Iruñean, Labriten, eta benetan partida irekia izango da, baina Salaberria eta Gaskue ikusten ditut hemen favorito atzean. Eskuza behar bada jotzaileagoa da, baina Andoni Gaskuek ongi eusten dio, egia da lehengoan etziola partidari hasiera ona eman eta horrek behar bada baldintzatu zuen partidaren garapenean, baina Iker Salaberria segurtasun handiz ikusi genuen, naiz eta Dariok pilotari abiadura handia eman zion eta gaurkoan ere behar bada hor egon daiteke gakoa, ea Zabalak zen olako erritmoa sartzen duen aurreko kuadro horietan, baina orokorrean berme gehiago ematen duen bikotea da Salaberria eta Gaskue, eta Zabalak lengoan bezala jokatu beharko du, erakustaldi berdina eman eta pilotari abiadura berbera hartara Eskuzak atzean asko sufritu ez dezan eta dominatzaile izan dadin, baina Salaberria eta Gaskue favorito esan bezala. Amorebietan gaur ere eta honen analisia gainera izango duzue, Bakaikoa eta Salaberri, Zubizarreta eta Morga Etxebarriaren aurka izango dira, hemen Bakaikoa eta Salaberri irtengo dira favorito, berriz ere Joanes Bakaikoak Iker Larrazabalen lekua hartuko du Amurrioarrak lehen mailako txapelketako partida jokatuko duelako Albizurekin batera, gogoratuko dugu partida horren analisiare izango duzuela, Laso Iztu eta Larrazabal Albizu, eta hemen Bakaikoa eta Salaberri irtengo dira favorito nabarmen xamar, atzean lehan Salaberrik dominatu egin beharko luke, ikusi beharko da, ea zenbateraino eusten dion Morga Etxebarriak Salaberriri, egia da ez da buzkala bilotzaile aurrean eta horrekin behar bada erosoago edo jardun daitekela, Zornotzarra etxean jokatuko du, horrek beti presio gehigarri bat ere ekartzen du, baina aurrean Iraitz Zubizarreta izango du lagun eta Zubizarreta beti pilotari arriskutsua da, pilota oso ongi mugitzen dakiena, naiz eta ez den kolpe luzekoa efektoekin eta asko jokatzen du, eta aurrean tikitaka polita izango dute, Bakaikoak eta Zubizarretak, baina atzean Ruben Salaberrik dominatu egin beharko luke eta horregatik Bakaikoa eta Salaberri irtengo dira favorito. Bihar Iruñean, Labriten, Alberdi eta Lizeaga, Senar eta Eskirozen aurka izango dira, berriz ere Alberdik eta Lizeagak, Agirre eta Ugarte Mendiaren lekua hartuko dute, bi bikote dira, orain artean bikotea osatu ezin izan dutenak, bata Larrazabal eta Salaberri, ez da Larrazabal min hartuta dagoelako, baizik eta lehen mailako utsuneak tarteko Iker Larrazabalen aldeko autua egiten ari da baiko enpresa, eta Alberdi eta Lizeaga berriz, eta Agirre eta Ugarte Mendia berriz, lehen partida jokatu zuen, Gorka Ugarte Mendiak Agirrek muruaren aurka min hartu zuen egun hartatik, ez du berriz ere zuriz jokatzerik izan, ikusiko duea noiz itzultzeko aukera duen arrotxapeako aurrelariak, baina zaila izango dute. Lehen urtean ere Alberdi eta Morga Etxebarriari antzeko zer edo zer gertatu zitzaien, hau da, uste dut bien artean bikotea osatuz, bi partida besterik ez zituztela jokatu, beraz, pentsa, biek ala biek arazo handiak izan zituzten, txapelketan zehar, ez zuten bikotea osatzerik izan, eta ondorioz, ez ziren sailkatu ere, playoffetara sailkatu ere, egin hemen Senar eta Eskiroz irtengo dira favorito oso hasiera ona eman diote txapelketari, batez ere Beñat Senar oso ongi
baliatzen ari da Josu Eskiroz bezalako atzelari bat izate, hau da zulo ugari tapatzen ditu Eskirozek, oso pilotaria da, ez da kolpe bizikoa, baina bai kolpe luzekoa, eta aldiz Alberdi eta Lizeaga atzean jotzaileagoa da, behar bada, baina baita irregularragoa ere, eta Unai Alberdi aspaldi honetan burua altxa ezinik ikusten ari gara, B serie mailan ere jokatu dituen bi norgehiagokak ezin izan ditu aurrera atera, eta ea garaipen batekin jarraipena emateko aukera daukaten Senarrek eta Eskirozek, eta Alberdik eta Lizeagak derrigor irabazi beharreko partida, oraindik ere noski txabelketa asko geratzen da, baina dinamika positiboan sartzea beti bikoteentzat ona izaten da, eta ezinbestean irabazi beharrean dira Agirre eta Ugartemendia bikote titularra puntuak batzen hasteko. Eta azkenik Bartzelonan Dario eta Gabirondo Egiguren eta Bikuñaren aurka izango dira. Hemen Egiguren eta Bikuña irtengo dira favorito, lehengoan askoz ere gehiago izan ziren Zabala eta Eskuza, eta ondorioz ezin izan zuten partida burrukatu ere egin. Dariok eta Gabirondok bi partida oso on jokatu dituzte, lehenengoan Dario izan zen protagonista, Gabirondo deseroso ikusi genuen, bigarrenean berriz Gabirondo lehen zatian oso ongi ikusi genuen, gero bigarrenean apur bat sufritu egin zuen, eta horregatik behar bada, bigarren zatian Gabirondok sufritzen duen hori ikusita, Egiguren eta Bikuña hartuko ditugu favorito. Bikuña gainera jotzailea da, eta aurrean Dariok pilota oso bizi mugitu beharko du Egiguren imine eginaz, bestela nekez atera ahal izango dute partida aurrera. Hauxe beraz esan beharrekoa, hurrengoan gehiago izango duzue, bitartean ongi izan, agur.